Don, kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon. Aitona Martxelon, Amona Martxelon. Arratsaldeon, baina japonieraz. Ari naiz karatea egiten. Ikusiko ez duen olako gizon sendoa iko naizen. Gogorra! Inoreztan irekin txartuko. Ta txiribiton edartzen balin badala pixka bat itxuroso, emango ditulako, agoiek agegara! Fam! Ikusiko izu, Txoi, pixka bat, Koilikos. Ara, Lehen bitxin behar da, meditazio transtentzen zala. Arratsaldeon guztioi, arratsaldeon. Aizu zertan ari da Mirri? Nola? Karate! Baina Mirri! Jakin aldaiteke zertan ari aizen, Mirri? Esaldakik, norden mundu honetako karaterik onena, karaketa esaten da. Bai, euskera batuan karateka. Hori da. Hori da. Hortan honena zindan? Mirri, noski. Tira. Eta ez zaidak esan, Mirri, zera honelako kei horiek egin ondoren gauzak apurtuta egiten dituala. Ikusiko duk! Ez zaidak esan, Mirri, ago, erabat indartsuagoela. Ikusiko duk nolako bola dudan. Ago! Erakutsidak bola. Hau kalondoa duk, Mirri, bola! Esan nahi dienik, bola! Zaten nianik neko gorra nuela. Ia, bola hori? Motel. Txoriño bate baina indar gutxiago dut. Tira. Horrok egiten hasi ezkeroi esan, Itxuroso jartzea. Hor jarri diat, hola bat. Bai, ta? Ikusiko duk. Ixte, kolpe bat ez hausi, to, ez diat sinisten. Exet? Ez. Exet? Ez. Exet? Ez, Mirri. Istu sinisten? Ikusiko duk. Ea ba. Poliki bak egan, adi, ia! Benetan. Eta ikusiko duzu egoendik ere. Zer? Beste bat segidan. Beste bat segidan. Jarriko. Beste hola bat. Itxoi pixka bat, hortareko beste meditazio pixka bat inberdi. Bai. Con que meditazioa.
Presto! Presto! Ikusiko duzue! Beraz, kolpe batez berriz ere txikitu egingo du. Zearo txikituta! Zearo, 1000 pusketetan zatituko du. 1.000.000 pusketara! Ea ba, Mirri! Y silencio! Agutxi mara kataga dugu, Segiak hemen! Kontxo! Ez dintzen bahin indartsua, Mirri. Tira, ez da inkezkatu. Horretxegatik. Mirri, burutapen bat etortzen ari zait. Onoko kaskezur honetara. Eixen! Zergatik ez diok gauza bera txirimitoni egiten. Hau da, lehendabizi honelako azalpen bat egin, eta gero berak egitera dijoanean, jarri dezaiokegu adreiluren bat edo gauza lodiren bat, eta jokatxik... Zer, txiribiton? Ikusi alduzten olako tankera daukan gaur gure lagunak? Txori! Entzun ba, Eta mori! Mirri da une honetan, munduko karatekarik onenetakoa, txiribiton. Egitan esaten dira, nik ere enean sinisten. Ba, hartzen dik, egiten dizkik ez dakizten bat babokeri, eta ondoren zasta, kolpe bakar batez hausten dizkik, eta txikitzen dizkik gauzerik bitxienak. Eixet? Ikusi. Potolo honek ez di, nire sendotasunean sinisten, Ikusiko duk, egur puskari nola puskatzen dudan plasta. Txapiska. Txiribiton, konturatu aiz, ia lurra bera ere apurtu duela. Zer? Ik ere egin dezakek hori? Zenbat apostu, ladrillo hau ez dugela puskatzen. Baiet? Klasta! Ea! Erresa duke, Utzi dezagun be. Konzentrazioak egiten. Nik uste ladrilloa baino, eskua puxatuko dura. Eskua eta ukal ondo eta guzti ere hori. Baita hanka ere puxatuko dik. Bazuko. Presto? Ea, presto. Ai ama, ai. Ezin diteke. Baina, gezurretaskoa jarri du, alprojalen eta hau da benetaskoa. Eskubiderik ez da. Iker, nola esaten da alemanez? Etxea. Haus, Haus. bai. Eta nola esaten da etxe haundia da? Etxea haundia da? Haus is too gross. Zo polita. Eta nola esaten da biolina jo nahi dut? Ich möchte der Violin spielen. Esan berriz? Ich möchte das Violin spielen. Ze zaila den, ez? Ez da zaila? Niretzat ez, Zergat? niretzat ez. Noski Bai. nik
Ideatutarik ez daukat, Aizu, esaidazu, zuk futbolaria izan nahi duzu, haundia izaterakoan, eta hortaz gainera biolin jotzaile izan nahi duzu, bai? Bai. Baina nola arraio konponduko zera bi gauzak egiteko? Egingo dut. Nola egingo duzu? Esate baterako, joan behar duzu Berlina, kontzertu bat ematera, eta zein duzu, goizean futbolean ibili eta gero... Ez, Junta zer? Eta biolina. Biolina jo, bai? Eta futbola zer? Egandian. Igandian. Igandianan gelitu eta Bayern de Munich hoiekin jolastu, ez da? Bai? Bai. Aizu, egia da, hemen inork ez gaitu entzuten, lasai. Egia da biurria zerala? Bai. Oso biurria gainera? Bai? Bai. Esaidazu, azken egin duzun biurrikeria. Ez dakit. Ez dakizu? Oso txintxua. Lehen esan didazu bat, ez dakit, jogur batekin edo zer egin duzu. Hartu sagar bat bateri. Sagar bat bateri? Bai. Bestea konturatu gabe? Bai. Osa, mirrik bezala egin duzu orduan? Ze biurria Iker. Bueno, gaur zure lagun guztiak bezala biolina jo behar diguzu, ez da? Bai. Zer jo behar diguzuzuk? Kantzio bat. Abesti bat, kanta bat, Bai. ez da? Hasi bat kantatzen, jotzen, kantatzen ez. Oso ondo, Iker, oso ondo. Ea zenbat pustarri Ikerrentzat. Amamos pustarri! Amabos pustarri salsa talderentzat. Zoaz, Iker. How are you, Lydia? Very well, and you? Very good, and you? Very well. Neska mutiko hauekin izugarria, Ikerrek alemana zekien, Lidiak berriz ingelesa. Eta ondo gainera, ez da? Bai. Bai, nahiko ondo. Aizu, zein da Jesse Owens? Kilolaria bat. Eta ona da? Bai. Bai. Eta ingelesez badaki hitz egiten? Bai. Baina zuk berak baino beto, ez da? Ez. Ez? Zergatik ez? Gutxi jo dakit. Bera ingelesa da, ala? Bai. Noski, hori trampa da, ingelesa izanik, noski, jakin behar du. Baina zuk bera baino euskara gehiago dakizu, ez da? Bai. Noski. Aizu, Lidia, egia da itsasoa ikustea atsegin duzula oso? Bai. Bai, zenbat denbora pasatzen duzu itsasoa ikusten? Gutxi. Gutxi, baina zenbat minutu? 15. 15 minutu nahikoa da. Eta ze ikusten diozu itsasoari? Polita da itsasoa? Bai. Zer da itsasoagandik gehiena gustatzen zaizuna? Olatuak. Olatuak? Eta zenbat tankera, ze tankerako olatuak daude? Gehiena atsegin zaizkizunak? Handiak. Handiak dira politenak? Bai. Eta hola txikiak? Ez hainbeste, ez da? Ja, olatuak ikustekotan handiak, ez da baietz? Bai. Noski. Egia da dantzaria zeralazu? Bai. Ai ba, eta nola egiten duzu? Biolina jota dantza dena batera? Ez. Ez bestela zirko batera joango zinak, ez da? Baina dantza egiten duzu. Noiz egiten duzu dantza? Aurrena biolina jo eta gero dantza. Gero dantza. Eta ondo dantza egiten duzu? Bai. Ze egiten duzu, baleta? Bai. Ze dotorea. Bueno, gaur ez duzu dantzatuko, gaur biolina joko duzu, ez da? Ze joko duzu? Gauza bat. Gauza bat, venga, hasi bajotzen.
zenbat puzkarri ematen dituzuten zure lagunek? Herri bere, amabos! Amabos puzkarri beraz, Txiribiton, pika taldearentzat. Nora da, kuriosoa, naiz eta txikia izan. Zenbat urte dituzu, Nora? 6. 6 urte. Baina, izugarri, gogoko omen duzu zinea. Bai? Asko gustatzen zaizu zinea? Ja, ze filma da azkena ikusi duzuna? Ez era oroitzen? Baina polita zen, ez da? Ja, nolakoa zen? Ez dut gogoratzen. Ikusi oroitzez bazera, nola oroituko zera nolakoa zen, ez da? Aizu, baina zine ikusteaz gain, esan didazulen, enfermera izatea duzula oso gogoko. Bai, egia da hori. Zergatik atsegin zaizu enfermera izatea? Gustatzen zaizkitelako indizioak ipintzen. Indizioak ipintzea gustatzen zaizu? Eta nun jarriko zenituzke indizioak? Besoan edo ipurdian? Ipurdian eta besoan. Baina, nun duzu gogoko? Ipurdian. Ipurdian! Eta niri jarriko zenidake indizio bat? Non? Ipurdian. Jo, eske hemen ezin dut, ez guztien aurrean ipurdia azaldu. Jarriko didazu bat hemen besoan? Ja, eutxiko dizundik biolina, ja nola jartzen didazun? Oso ondo, Nora. Hemendik aurrera indizio baten beharra dudanean, zu dituko zaitut. Inoiz ez didate jarri indizio bat, hain goxo. Bueno, gaur biolina jotzera etorri zera gainera, ez da? Zu joko diguzuna ere, beste lagunak bezalako polita izango da? Baina zailagoa edo errezagoa? Esan zailagoa dela, esan. Zailagoa! Venga, hasi jotzen. Ea zenbat puzkarri, neba da. Berri bere, ustari zen baion dena. 15 puzkarri, noski. Hoi da. Zoaz, Nora. Kontxo. Txiribiton, ez zaidazula esan, zeu ere bibolin jotzailea zarenik. Eta jo behar alduzu? Jo. Baina, zoaz hemendik nire begibistatik, nazkantearena. Miren, ikusi aldezu ze trampa egin digun Txiribitonek? Bai. Zuk ez diguzu trampa egingo, ez da? Ez. Zure biolinak egitazko soinua egiten du? Bai. Seguru? Noski baiet. Zuek aurtxoak Txiribito baino txintxoagoak zerate, ez da? Bai, asko zere txintxoagoak. Aizu, miren, benetan kuriosoa, zu bezalako neska polit eta txiki bat izanik, pilota gogokoa duzula. Bai? Bai. Baina zer duzu atseginago, pelota ikustea, pilota partidek ikustea, edo zeu jardutea jolasten? Ikustera. Ikustea zaizu atsegin. Eta ezagutzen dituzu pilotariak? Bai. Zein duzu gogokoena?
lehen esan didazu bat, galartza, ez? Bai, Galartza, noski, hori esan ez denu, baina etzen oroitzen, noski, normala da, ez da? Pilotari hona da galartza? bai, Oso ona, ez da? bai, Eizu, eta andereño izan nahi duzuzuk handia izatean? bai. Bai, zergatik? Agintzeko, Aipa, agintzea gustatzen zaizu? Zergatik? Polita da agintzea? bai, Ez idazu, zure orain duzun andereñoak ondo agintzen zaitu? bai, Nola agintzen zaitu? Ez dizu minik emango bintzat, ez da? ez, Zintxoa da andereño? bai, Mirenek ere, biolina jo behar digu, noski? bai, Eta gauza polit bat gainera? bai. Noski, bai, etzea, hasi jotzen. Bikain jo duzu, Miren, oso bikain. Ea, zema pustarri ematen dizkizuen. Nieba da. Ez egiten zezaltza dagoen, baina behintzat ustarri asko. Ama bost jarditzagun beraz, gehien hau denez. Segi, Miren. Ea, Maialen, atoz. Bibolina hartu behar zenuen eta pustarriak utzi eta azte istilua, ez da? Noski. Zergatik duzu atsegin izotz gainean patinean ibiltzea, eta ez badanak ibiltzen geran bezala, lur gainean patinean. Polita da? Baina niri esan didate, hotz handia pasatzen dela. Yes, Zuk ez duzu pasatzen? Zer egiten duzu hotzik ez pasatzeko? koferko jantzi. Gauza asko? Zer jazten dituzu zer? Bi jersei eta txeketi bat. Oi, kontuz. Orduan, potolo egin dagungo zera txiribiton bezala? Ez? Memea joten zera? Normala. Normala, noski. Aizu, zuk sendagilea izan nahi omen duzu handi izatean. Egia da, ez da? Eta zergatik galdetzen dut ni beti, eta orain ere zergatik galdetzen dizut zuri. Nire amadalako. Amatxo ere sendagilea da? Eta sendagile ona da? Ez dakizu. Bueno, berak ondo sendatzen zaitu? Bai? Ez ditu pastilla, gusto txar duten pastillak ez ditu ematen? Ez dakit. Zergatik ez dakizu, ez dizkizu ematen pastillarik? Badakit. Zuk amatxo sendagilea duzun, ez zera gaixo jartzen? Hori da sekretua? Ez? Edo bai? Bueno, sendagile izan edo ez izan, garrantzitsuna da, orain bibolina jo behar diguzula, ez da? Eta zure lagunek bezain ondo edo beto gainera, ez da? Hala, hasi bajotzen. Amamos pustarri beraz, Maialen entzat, mila esker Maialen. Txiribiton, saltzaren entzat, amamos pustarri. Aritz! Bai, bibolina hola jarri. Nork esaten du bibolina hola jarri behar dela? Andereñok? Bai, Eta zergatik ez duzue beste alde honetan jartzen. Edo hankazpian jartzen. Ezin da?
Nahi baduzu bai, Bai, eta anderino ez da zerretzen horregatik? bai. Beraz nahi baduzu hori, Aizu, egia da baratzean eta jardinean ibiltzea benetan gogoko duzula? Bai. Zer egiten duzu baratzean zuk? Amari laguntzen. Bai, eta amak zer egiten du baratzean? Gauza sartzen lurren. Lurran sartu? Bai. Sartu eta bertan utzi? Eta gero regatu. Gero ura botatzen die? Bai. Eta gero zer? Eta gero hasten dira. Hasi egiten dira? Magia dago orduan zure baratzean, ez? Eta amatxok zer sartzen ditu lurrean, ea? Zanahoriak, Zanahioak, porruak, porruak, erremolatxak, ez dakit gai. Dagoneko txiribiton bere sabela ikirrikitan dago onolako gauza horiek guztiak entzunda. Izugarrizko gozea pasatzen baitu. Eta amatxoko hortutik ateratzen dituen guztiak jaten dituzuzuk? Guztiak ez? Ez, guztiak ez? Zertzuk ez dituzu jaten? Erremolatxak. Zergatik ez dituzu erremolatxak jaten? Ez aizki kortatzen lako. Baina probatu dituzu inoiz? Bai. Bai, eta txarrak zeuden? Seguru? Zer gustu zukaten ba? Hola, erremolatxa guztua ez da? Bai. Noski, esaten nuen nik. Haundia izate zera nereko beraz, jardinero edo nekazari, zer izango zera? Jardinerua. Jardinerua? Eta ze gauzak egingo dituzu jardinean? Gauza sartu lurrean. Bai. Eta gero? Regatu. Bai. Eta gero, hazingo dira. Kontxo, amatxok bezala xe. Ofizio ondo ikasi daukazu. Eta hortez gainera, biolina joko diezu gauzei, haundiago eta politago atera ditezen, bai? Erakutsi guztu nola joko diezun biolina, ea. Beti betxea, konta ezinak! Matematikak pikutera bota dituztenez, 15 puxtarri pika tablearen zat. Eta ikus dezagun nola dihoazen gure partaideak bigarren zatirako. Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxu hiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxu hiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Amerika, Afrikara, tortolika gainean joan edo nora. Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Joandakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Esan orduko, kaixo egunon, ezagutuko dugu Napoleon. Askotan saltozta korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan
Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxibiltzen ere badaki, txigozoki, txigozoki. Lain ortean, urgainean, gerora eta orainera zorionean. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxo ibiltzen ere badaki, txigozoki, txigozoki. Eta sekula gertatu ez hitzaiguna, devoluzonen berdinketa eta gainera eman daitezken puxtarri guztiekin. 45 puxtarri salsarentzat eta pikarentzat. Goazen bada devoluzonen bigarren zati honekin. Lehenengo frogan, kontuan eduki beharra dago, bibolin jotzaileak ditugula gaurkoan. Bibolin jotzaileak munduan zehar ibiltzen dira, hainbat eta hainbat herritara joaten dire. Eta noski, herri aldrebesetara joaten zeratenean, salsa eta pikako partaideak, eta bertango hizkuntzarik ezagutzen ez duzuenez hainbat kasotan, gauza galdetzeko konpondu beharko zarete batera edo bestera. Ea nola konpontzen zareten? Pentsa dezagun, kanpoko herri batetara zoaztela, salsa taldekoak, eta galdera hau egin behar duzuela. Non dago tren geltokia? Non harrapatzen dira trenak? Non dago tren geltokia? Hau da galdera, eta ea nola esango luken salsa taldeko lehenengo partaideak, hauxe, non dago tren geltokia? Txinan. Oso, no! Ea, bigarren partaidea Txinatik Londona joango zaigu. Londona, nola esango zenuke horixe bera Londonen? Nola? Gola, zeta, berriz esan? Oikagarri, ondo! Eta hirugarrena berriz Moskura joango zaigu. Ea Moskun nola eskatu behar den non dagon tren geltokia. Trenov geldido dikov. Zan? Trenov geldido. Trenoski. Zoragarri! Gainera, irrifarrorekin edozin lekutara iristen da. Beraz, oso ondo egin dutenez, 10 puxtarri emango dizkiegu salsa taldeari. Eta goazen froga berarekin, baina kasu honetan pika taldeak egin beharko du. Pika taldea eta pika taldeko lehenengo partaideak, jakin beza, Erromara doala. Nun dagoni makarroni maradoni. Oso ondo! Makarroni esan du eta ideia hona da. Ez baitute galdoki bat non dagon esan galdetu behar, baizik eta jatetxe bat non dagon, non jan daiteken. Eta horregatik makarroni. Bigarren partaideak Madagaskarrera joan beharko du. Ea nola galdetzen duen non dagon jatetxe bat. Nik beti esan dut ingeles asko dabilela azken denbora hontan Madagaskarren. Eta Berlina doa hirugarren partaidea. Ea nola galdetzen duen non dagon jatetxea. Gozea duela bintzat argi dago, beraz, beste 10 puxtarri pika taldearentzat. Eta bigarren frogara goaz. Bigarren frogan, noski, bibolin jotzaileak direnez, bibolina jo beharko dute, noski. Eta salsa pikaren aurka. Ea lehendabizi, salsak nola jotzen duen biolina eta ondoren pika taldekoak izango ditugu bibolin jotzaile. Ea bada zuen kontzertuaren lehenengo zatia. Salsa.
Estatuko saltzarentzat, eman diezaizkiegun 15 pustarri bada. Oso ondo, pagari nire lehengutsuak. Eta goazen pikataldearekin. Pikataldeak beste doinu bat jo beharko digu bibolinaz, noski. Presto bazaudete, aurrera pika. Ez dinabeto, beraz, beste 15 pustarri pikataldearentzat. Eta hirugarren froga prestatzen den artean, zuekin telebistaz ikusten gaituztenoekin goaz. Astero egiten dizugu galdera bat, eta asko dira zuengandik jasotzen ditugun kartak eta postalak. Aste honetan, galdera bat ere baduzue. Entzun berria duzue bibolina. Eta bibolina badakizue sokaz osaturiko musika gailua dela. Baina bibolinaz aparte badira beste hainbat musika tresna soka dutenak. Eseizkiguzue izenak. Musika tresna izenak bibolina bezala soka dituztenak. Hori da aste hontako galdera. Eta zuen postalak, zuen erantzunak beti bezala, Don Kikilikon 625 postakutxatila Donostiara idatzi. Don Kikilikon 625 postakutxatila Donostiara idatzi. Badakizue zein den saria? Txirri Mirri eta Txiribitonen diska berria, Tortolika diskaren ale bana irabazten duenarentzat. Eta goazen ikustera, aste honetan nortzuk izan diren sarituak. Ea Mirri eta Txiribiton? Naiara Irasusta, Asteazukoa. Aitzol Arribilaga, Sorautzekoa. Eta... Ai, baina non dago izena? Mutriko, baina Australiara. Ez dakigu nor? Mutriko gakoa. Tira ba! Asteazuko Naiara Irazusta, Soraluzeko Aitzol Arribilaga eta Mutrikuko ez dakigu nor, hori norden asmatuko dugu noski, eta jasoko duzue esan bezala Txirri Mirri eta Txiribitonen disko berria, Tortolika izeneko disko zoragarria. Eta goazen hirugarren frogarekin. Hirugarren froga aspalditik egin ez duguna pertsonai ezkutua da. Saltza eta pika norberak galdera, 5 galdera egin ahal izango ditu. Personaiak nahi izan ezkero gezurtxo bat ere esan dezake talde bakoitzeko. Saltza hasiko da galdera batekin, pika jarraituko dio. Honela guztira 10 galdera egin arte. Azbedi, saltza. Kakasko egiten duzu, personaia? Ez. Ez. Ika galdera? Ezain zikinozua egin, Hanka luzea dakazu. Hanka luzeak dituzu? Ez. Ez. Txan beste bat? Katetu gauze bat ola, obispo altzara. Bai. Bai, obispoa da. Segi! Tripontzia zara. Tripontzia alzara. Bai. Bai. Segi galetzen.
Altzaude, eskonduta altzaude. Zer? Puzkar asko botatzen dituzu personaia. Ez. Baina, ze talde zikinoso. Ea, Pika. Segi. Galtza motzak dituzu? Ez. Ez. Eskonduta dagoen? Eskonduta altzaude. Ez. Ez dago ezkondurik. Pika. Pika. Maria Pilar izena duzu? Bai. Bai. Ea, saltza. Asko badaki. Segi galdetzen. Baina esan? Ez egin? Trompeta jotzen duen? Badakin berda. Asto baten gainean trompeta jotzen ibiltzen alzara. Ez. Ez. Eta azkeneko galdera Pikarentzat. Zara la profesora de violín. Bai. Beraz, badirudi nahiko argi dutela bai saltzak eta bai Pikak. Ea, nor da persona ezkutua? Badakitela. Ea saltzak? Maria Pilar. Maria Pilar. Maria Pilar. Ba bai, Maria Pilar da. Txalo handi ba. Izan dute haurtxoek bukatu Maria Pilar Otxoa dugu haurtxoen irakaslea. Eta benetan gaurko persona ezkutua ondo asmatu dute. Ea, zatuzte saltza eta Pika mesedez onera. Gaurkoan gainera gauza kuriosoa gertatu baita. Lehenengo zatian, etorri saltza onera eta Pika beste ondera. Lehenengo zatian, Pika ona bai, hori da. Berdintasuna egonda. Eta bigarren zatian ere bai. Eta gainera ezin pustarri gehiago aterez. 85 pustarri hartu ditu talde bakitzak. Baina ez ikustu, Maria Pilar. Zu mutiko eta neska mutiko hauen irakaslea zera, noski? Bai, batzuen bai. Batzuen abintzat bai. Eta bibolin eskola bat duzu zuek? Bai. Bibolina bakarrik edo beste musika gailua? Bibolina goren. Bibolina bakarrik. Eta zer jotzen duzue, zer sistemaren bat edo bat duzue? Bai, Suzuki jarraitzen dugu. Suzuki metodoa jarraitzen duzue. Beraz hori japoidarra da, gutxienez, ez da hernanikoa. Bai, japoidara. Japoidar sistema da. Eta eskola asko dira Euskal Herrian sistema hau erabiltzen dutena? Ez? Hori bakarrik. Bakarra da. Eta Espainian ere asko dira? Estatuan ez. Estatuan? Hori bakarrik izango da. Esan daiteke peninsula guztian bakarra zaretela sistema hau eramaten. Beno, baina pentsatzen dut hauek izango direla hortxoek txikienak, ezta? Besteak haundiagoak izango dira. Ez? Ez, haundienak dira. Hauek dira, ia haundienak. Hauek jubilatuak dira hauek. Horrez desan nahi du, jaio bezena izterra hasten direlak biolina jotzen? Ez, baina 3 urtekin da. 3 urtekin eta asko dituzue edo? Bai, 80. 80 urtxo dituzue biolina jotzen eskamutikoak? Bai. Bueno, egokiena zer izango litzateke, gaurko gure deburuz honi agurra esateko, Miorri eta Txiribito nerekin ados bazaudete, jode zaigutela zerbait biolina. Horixe! Bai hauek eta bai haien lagunak ere bai. Nahi duzue? Tira ba, jarri hor aurrean eta...
Andaluziako Markitos senyoritoaren etxean utzi genituen pailazoak. Txiribiton gaixoa ohean zezen batek hankaz gora bota baitzuen. Txirri eta mirri berriz, zeharo beldurtuta, tiro eta zarata misteriotso batzuren artean. Kontxo! Nire zaintzaileak ongo zainduko dute horti joan. Baina zer gertatzen da? Xurro Jimenez berriro ere, Xurro Jimenez! Txirri! Eta txiribiton? Txiribiton? Soinu hoiekin seguru esnatuko zela. Gizajoak, ze pentsatuko zuen? Banoa logelara, ea zer moduz dagoen. Oa, mirri, horra. Lasai, lasai. Lasai baina. Xurro Gonzalezek, nien hau bildurtzen. Baina ez da harritzekoa, zu gainera Andaluziako senyoritorik boteretsuenetakoa zera, ez da? Noski. Baina ziur altzaude gaur ez dela ezer gertatuko? Lasai, Xurro Gonzalez, ez da nire terrenoetan sartuko. Zer, mirri, zer? Txiribiton ez da bere logela. Ez dagola Txiribiton ez dagola bere gela. Xurro Gonzalez berriro ere, Xurro Gonzalez! Zerbait egin behar dugu, ez ingen dezke honela. Txiribiton gaixua. Guardia Zibila deitu. Zibila? Guardia Zibila ditu. Guz ezago lurrean. Zei hora, Jose, zei hora. Damutu alai, Damutu alai. Señoritoa. Xulokeria bukatu alzaikik, Bukatu! Jose, ireki ezak. Orain bertan xurro. Hau ez da, señoritoa! Bere eran zeuen. Hau ez da, señoritoa! Bere eran zeuen. I, señorito alai. Ikusten! Zer egin behar dugu gainorekin. Bele. Ba. Ez dauka txaritxurik. Ze. Gure gordelekura eramango dugu. Tira, potolo. Venga.
Ongi etorri, hauna, ongi etorri. Zure esean zaude. Laguntza eske gato, Kripin. Gu zerbizeko haude. Hori pailazo ederra duke txirri. Berriro ere Xurro Gonzálezek erazo gaitu. Jesus, Maria eta Jose. Lazai, Kripin, lazai. Guri ez zaigu ezer gertatu. Ekerrak. Baina, bi hauen laguna eramatute. Ni nintzelakoa. Jesus, Maria eta Jose. Berdin dio, txiribiton aurkitzen ez badugu, honek egilezakearen papera ondo, Mirri, errespeto pixka bat Txanbergo jaunarekin. Patutilla! Patua, hori ematen du, patua ematen du hor. Patuxa egingo du. Hori egin behar dugu. Patruia mendira joan behar dugu. Hauza joan behar dugu. Bai, Kontxo, orain txetelgo gaituk. Zarbatuko du. Lazai, Crispin, lazai. Salbatuko dugu. Jose, begia tapatu behar gerikkion. Potolo, inorik kontatuko aldio gure kanpamentuaren berri. Seguro? Mutua, alegia, mutua! Eta barrikurik. Gizotzen doa, Potolo! Fuertea! Burrukarako aproposa, Jose, aproposa. Behondekela, Potolo, behondekela! Zukaldari hona! Oh, Potolo! Rei, zukaldera! Erakusi ire marabilak! Zukaldari zabezena, hala, Potolo! Segi! Undo! Suego gozerondo, ni expertuta nago dauneko, Kontxo. Mirri, mesere, fixo, disiplina. Harto, ez ardu gentzun? Lazai, Kripin, lazai. Badugu entrenamentu nahi joia. Bada garaian mendira joateko patruian. Ni bakarri joango nahi. Zuek ez dakizue desfilazen. Bano asurro asilozera. Undo! Uzai gozoa. Zer, Potolo? Egin alduk agindutakoa. Behondekela. Aber ba, zer jarri dukan. Goze gaituketa. Zer dukoi? Dane janaldu! Oh, Potolo! Segi guardiara! Hori egiten beita jakingo duk, beka! Potolo madarikatua. Potolo! Barderita tu ere roja. Kripin, abila da eta segituen azkatuko du Xiribiton. Abila, Crispin? Itz totera bat da, ze izango da. Xiribiton azkatu eta ero Xurro asilotuko du. Bai zara. Kripin! Xurro kasilotua zaizu! Xurro ge. Iletente bazian Potolo bate. Potolo bat! Txiribitonek guardia zibilari emandako pasadak ze ondorio ekarriko ditu? Hau da markau, beti bezala, urrengo don kikilikon arte, erantzunik ez.